Burlatako ermita berri ikastetxean gaude eta orain hasiko gara azterketarekin. Nere eskuinaldean, Adur. eta nere ezkerraldean, Noa. oso ongi. Adur eta Noa. Azterketarekin hasiko gara, Adur, zurekin hasiko nahi. Hortxe lehenengo galdera, Erne. Non aurkitu dezakegu petroleoa? A. Lurrean edo itsaspean. B. Zizurreko txatarregin. Eta C. Petroni, Italiako herrian. Lurrazerupea. Zizurreko txatarregin. Bai. B. Zizurreko txatarregin esaten du Adurrek aurkitu dezakegula petroleo. Agian bai. Baina normalen, lurrean edo itsaspean. Lurretik ateratzen da petroleoa. Zure galdera, Noa. Zure ama pelukerira joan da eta hus eskatu dio egiteko. A. Tortikuliz sendatu. B. Metxak eta permanentea egin. Eta C. Hankeko azkazalak zorroztu. Ze eskatu du? B. Tita batean Noa, seria, horrela esan du. B. Metxak eta permanentea egin. Zuk metxak eta permanentea egin duzu, inoiz? Ez. Baina agian egingo duzu. Bai. Egunen batean. Agian egun. Ba, Noaren amak metxak eta permanenteak egingo ditu pelukerian? Bai, oso ongi. Oso ongi. Egipton zer dira oso ezagunak? A. Mojitoak. B. Piramideak. C. Zubiak. D. Piramideak. Bai. Bai, biek esan dute B. Piramideak. Seguro zaude, Adur? Bai. Mojitoak ez? Ez. Hori bai. B. Piramideak ospetsuk dira Egipton? Bai, oso ongi. Zer esan nahi du ingelesetik datorren DJ siglak? DJ. Cuidado. A. Disc jockey. B. Demonio jirafa. Eta C. Dance jogging. A. Disc jockey. A. Disc jockey. Bai, seguro zaude, horrela egiten dutena disc jockey direna? Bai. Seguro dago, bai esaten du. Hala izango te da? Bai, disc jockey, oso ongi. Zergatik ura edatea garrantzitsua da? A. Gorputza hidratatzeko. B. Ile gehiago ateratzen delako. Eta C. Negar egiten dugunean malkoak ateratzeko. A. Gorputza hidratatzeko. Tita batean, Adurrek. Seguro ez du... Ai, Janekien? ozenekin. Ilea gehiago ateratzeko ez, zuk ez duzu behar. Nik igual bai, baina zuk ez. Hala izango te da gorputza hidratatzeko A. Bai, oso ongi, oso ongi. Nor da famatuena telefono batean? A. Siri. B. Pili. C. Trini. A. Siri. Bai. Ni daukat Siri, así que Siri. Siri izango te da? Bai, Siri. Oso ongi. Oso ongi izaten. Oso ongi egin duzue. Benetan esaten dizuet. Sari bat dakazue. Jarri bakoitzak hau. Eta saria bakarrik, hau bakarrik ez. Txaloak ere. Zenbat txalo egingo ditugun? 7.